Kaixo, eta ongi etorri babeskulantzukora. Gaur birziklatu ingo dugu. Eta birziklatu ostean, madariek lortuko duguz. Joango gara materiala zein den ikusten? Guazen! Materialak hasiko gara. Eta hor ikusiko duzu zer birziklatuko dugun. Bonbilek. Nik kasu honetan txiki dekot, baina handiek kasue bardin balio dau. Zer geho beharko dugu? Kordela, makiltzu bet, eta zinta karrozero edo zinta apurtzu bet. Kola beroa. Zer egingo dugu? Ikusten duzue, danak ez, baina bonbilo honek kaskillo txikiko nalez, hemen bitartetzu bet geratainako. Hori, zinta honegaz, apurbet bete ingo dugu, dana antzera geratu daiten. Horan, apurtzu bitartean ipini. Jarraipen bat eukidien formeak. Ikusteot, nahiko dara. Holan. Oin, kola beroa pres badau, makilleri gorengo puntetsuek endu, eta bertan pegakutzako. Apurtzu sakatu. Hordeku, madarien kirtena. Imaginetan duzu moduen, oin kordela hartu, eta inguru guztien buelta-bueltaka bonbilea batuko dugu. Denporea beharko dau. Hasteko, apinikotzegu apurbet, hor, punte-punten, eta hasiko gara buelta batzuk emoten. Uste duzue? Zelan doan? Apurbe gehiago. Betiko moduen, ez dekozu zertan eki behar kola beroa. Beste kola bat gustuko badeko zue, beragazein. Nik erabiltzen dut hau, harin zikitan alako eta aurrera iteko guzetan jata. Jarraituko dugu birantza. Kordela aldanik eta batuen geratu behar da, goikoa, eta bitarte ikusi barik esango dut. Tapa dugu, ipini dugun zintean. Baina ondino, faltaiak ugarlotzu bet. Jarraituko dugu. Zelan doa zuen madarien, ni erdire heldunaz gitzi gora bera. Venga, azken txampa. Gitzi falta da, azkenengo buelta bakarrik. Kitzi. Heldunaz. Azkenerako.
azken zatitxo, puntutxo. Revueltan, sakatu. Badau, badekogu, madari bet. Gero, kenduko gota. Gero hemen geratu aldiren kola zatitzuek, eta raskau, eta ondo guztetan dau, Ganera, ez dira apenas igertan. Bitartetxuen bat geratu badabe, konturatuko zarie, ez dala igertan. Oso ondo geratzen da. No, amaitu dugu. Honentzako, beste biek ez dauriki, honentzako, nahi izan ezkero, filtroa hartu, nik adibidez, hau egin dut. Osto bat. Punten ipiniko txak. Kordelagaz. Geldigar. Ezbardin izatearen. Amaitu dugu gaurko eskulana be. Ta badakizue. Urrengoan bonbiek aldatu behar duzu esanean, ez egon pentsetan kristaletara bota beharko ete dut, beste guztieraz bota beharko ete dut, ez, badeko zue itzaki eskulana egitea. Ia, hotzara bete egitea lortuten duzuen. Urrengo baten ikusiko gara.